paleolitikoko emozioa ditugula, erdiaroko instituzioak eta jainkoen pareko, teknologia eta hor sortu den amildegi horretan, erori direla bai gure gaztea, baina nik uste dut gutako asko baita ere. Nerabeen garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Teknologia eta identitatea. Zein da gure gazteak eta gure nerabeak erortzen ari diren amildegia? Zotea izango teknologia eta emozioen artean sortutakoa. Bai, eta hor ikusten dugun talka utxune, urruntasun handi bat, eta da teknologikoki aurreratze ikaragarri ikusgarria, eta emozionalki, berdin, uste dezue, erritmo berdinak daramatzagu, garapen berdinak daramagu, ez dakinik Telmo. Bai. Bueno, lehen da bizi ez, argi utzi berdeu, dena ez dela ez zuri ez belt, baizik eta kolore askotako errealitate baten bizi garela, eta teknologia ere alaxe da. Ze dena ez da txarra, ez dena ez da ere guztia ona ez. Eta horretan, adibide hainbat ikusiko ditugu, adibidez oain oso, ez, bolo da binen kontua inteligentzia artifiziala, onur asko ekartzen ari da, eta agian gehien behar dutenen artean baita ere. Bai, erabat, adibidez, dislexia baten aurrean, imaginatu ez, inteligentzia artifizialak lortu du, beste batzuk orain arte lortu ezin izan dutena, eta da ez, beraien inteligentzia artifizialak hartu du dislexiko askoren, ez, nola funtzionatzen duten, eta aplikazio bat sortu du. Detective. Bai, hori da, eta da, beraien ez, begien mugimendua, eske, netzako horrelako gauzak orendikan ere, ikaragarriak dira, baina nola pertsona bati lagundu dezaken horrelako teknologia batek, ez? Askori, bai. Sei urtetako ikerketaren ostean, lortu dutena da, inteligentzia artifizialen laguntzaz noski, zuk oso ondo esan duzun bezala ez, dislexio guztien artean patroi eman komun bat detektatzea ez, eta gero, esperientzia ez, desberdin ez, milaka edo agian milioika pertsonena jasoko zuen, hori da, horrekin elikatu ondoren, lortu dute 180ko eraginkortasuna. Hori ikaragarria da, Ikaragarria, pentsazina, 10 bat urte atzera joan dezkeo. Imaginatu zenbat urtean egon barko zen ikerketa bat egiten hortara ez, iristeko. Baina, inteligentzia artifizialak hainbeste datu jaso ditzazke ez, hainbeste lan bateratu hori egitean, lortu du, oso eraginkorra dan zerbait lortza. Eta hau, pentsatu, esken ikuste teknologiak badaukaten gauza hon bat hori da ez, justoki arazo bat edo gabezin bat dagon momentuan, teknologia sartzean, bai izan daitekela modu batera ez, gabezi hortan laguntza bat izateko. Eta berdin ikusi gendun Afrikako adibidean ez, Telmo? Hori da. Teknologia gure beharretara dagoenean, orduan oso lagungarri bihurtzen da. Eske hori da behar bat dago. Hori da, eskemen hori da, behar bat dago, terdun behar horrei erantzuteko teknologia erabiltzen dugu. Ikaragarria eta teknologia horren atzen, ezin dugu aztu inoiz, pertsonak daudela ere, ez? Hori egiten. Orduan hori, horrekalbidetzen du, errealitatean ez, orain arte gonez dien gauza asko. Baino behar baten aurrean. Hori da, adibidez, aipatu ezuna, ez? Afrikan gertatzen ari dena, ez? Jakin badakigu, erditzerakoan, zoritxarrez ez, bai ume, bai ama asko hiltzen direla, momentu horretan, ez dauden egoerak, batez ere pairatzen duten egoera dela eta ez, eta horrei erantzun bat ematera etorri da beste aplikazio bat, eta izugarrizko erantzuna ematen ari da. Izena da Helman bat baitza, eta lortu du 1.000.000 ama bizirik jarraitza. Izan erditzean ez, probabilitate asko dago bizitza amak galtzeko eta umeak berak ere ez, eta orduan begiratu ez. Sistema honek egiten duena da guztia zehatz mehatz monitorizatu ez. Haurdunaldia nola dagoen efektua, bestea. Hor, mediku falta ez, baliabide falta dagonean ez, hor teknologiak bai ordezkatu dezakela utxune hori bete dezake modu batera ez. Izugarria. Eta hori ikaragarria da. Beraz, hemen hausnartu behar duguna da, noski teknologia bai, baina hausnartu ez, zer, nola, zenbat, eta batez ere noren eskuetan usten dugun, eta ze identitate duen teknologia horrek, ez? Ze izaera. Era bat, hemen jarri dugun adibide hauetan nabaria da, ez? Gabezi batago gizartean, eta orduan teknologia dator, pertsonak iritsi ezin dian leku horretara, ez? Teknologia jartzen, baina kontuz, pertsonak egon daitezen, ez? Leku hortan teknologia sartzen balema dugu, hor ja, beste bide bat hartzen nahi gea. Teknologia humano horretan sinistu behar dugu. Bai. Eta zoritxarrez, teknologia guztiek ez dute izaera berdina, ez? Ez gara, oraindik behintzat, ez diogu gaiariko egingo, sare sozialei daukionez, eta bertan horren atzean dagoen struktura guzti horrei, baina bai, pixa dauz nartu, zer gertatzen ari den, teknologia hori erabiltzeko gaitu ez dagoen pertsona batengan, usten dugunean,
informazio likido guzti hori, teknologia guzti hori. Eta ariren zitze egiten, gure txikietaz eta nerabetaz. Zer gertatzen ari den, informazio likido guzti hau, pairatzen duen gizarte baten, nola ari dira hori kudeatzen gure txikia. Zuek, imaginatu gaur egun zenbat lekuetatikan iristen zaien gehien bat mugikor bat aurrean daukatenean edo tableta edo ez, gailu hietako bajartzen dugun unean, ume bat zenbat informazio sartzen zaion, esango genduken ordula orden batean. Osea, ikaragarria da. Eta zen momentutan dagoen, adinaren arabera. Beti gogoratu, identitate, autoestimu eta balore eraikira sutsu baten baitan daudela. Sorkuntza batean dago. Naturalki, murgilduta. Bueno, ez gaina sorkuntza bakarrik, eske krisi garai batean ere badago, orduan, faktore hori oso garrantzitsua da, segun ze informazio mota, krisi hori hobeago eramaten, edo krisia oraindikan, krisiatikan ez ateratzeko gaitasunak ekarri ditzazke, orduan. Hortik ulertzen da, ez? Euskarri sendo baten beharra dutela abia puntu gisa, gero beraien ibilbidea marrazteko. Eta horren falta sumatzen dute. Gero zetan erabe gehiagok horixe adierazten dute. Bizigaren gizarte honek, eta batez ere erabiltzen ditugun teknologia, sare sozialak eta abar, informazio likidu guzti honek egiten dutena da, guri, ez, bizitzan orientatzen lagundu, baino desorientatzen lagundu. Oso desorientatu. Eta horren ondorioak lasgarria dira, ez? Bai, heldu desorientatu batek umea desorientatzen du nahi gabe, ez? Eta zergatik haude desorientatuta hainbeste informazio jasotzen dugu. Ez guk ere helduok gure mugikorretan. Eta guraso bezala izateko ezakize, eta hobe da hau, eta hobe da beste, eta hobe dezu beste, eta oin egin hau, eta bihar egin hau, eta gaur balio duna bihar diaztu balio, sare sozialetan, eta bihar da beste estrategia. Eta hor, guzti horretan ez, tsunami guzti horretan zein dago ezin kolokatu, ez? Gu, ezin kolokatu gabiltza, beraia iristen zaiena da hori, desorientazio ikaragarria, eta gogoratu, desorientazio horretan, informazio guzti hori desinformazioa bihurtzen da. Eta hori, nerabe baten barruan, bueno, tsunami hori ikaragarria da, eta itxasordan abertzenek egiten du nigeri. Alaxe da, batez ere, hor ikusi behar dugu, hori gertatzen den neurrian, zer gertatzen ari den baita ere, txamponaren beste alboan, eta aldean, eta da justu, baliabide gehien behar dituen gizarte baten ez, justu gutxien dituzten nerabea ditugula ez, baina ez beraien erruagatik, baizik eta guk, ez dizkeulako utzi, ez, baliabide horiek eratzen, ez? Erabat. Lehen askotan aipatu izan dugun burbuia emozional horretan biltzeak, ez, eragin duena da, gaitasun horiek ez eratzea. Claro. Gehien behar duten momentu batean. Eta orduntze pasatzen da, mildegian erortzeko, asko zere probabilitatea handi gehiago izango dituzula. Ez da garatu emozionalki, teknologikoki ordunez, bizitza jarraitzen du, ordun bera, esken egizango duken batzuraka atzeraka ere egin dezakegula, ez dela bakarrik aurrera egiten ez degula edo gelditzen gala, bezik eta atzeraka ere joan gaitezkena, ordun, adi hemen, ez, askotan ez gea konturatzen, horrek zerrekarri dezaken. Bai, ze horre, ni uste, aipatu duen guztia laburtzeko, ez, ondorengo adibidearekin jorratu dezakegula, ez? Bai. Eta ez da konturatuaren, baina gure haurtzaro guztian, ez? Ikaragarri babesten ditu gure txikiak. Inolako patogenoarekin, inolako kontakturik gabe. Nolabait esan dezakegu pezera baten baitan, ez? Izan dela ezituan, guztia zegoen bere kontrolpean. Ura garbi, telmo. Lasaitasun osoz. Bera bakarri ikasi, janaria oso ondo gertu. Bere gustura, alegia. Baina, ondo dakigun bezala, ezin dugu horretan mantendu pertsona bat, eta ez dugu behar mantendu. Eta nahi ez, aterako da hortik. Eta nora aterako da. Nera bezarora ez, deskribatu dezakegula, itxaso oso zakar batera. Naturaltasunez, ez, krisi hitzarekin definitzen dugu askotan, epealdi hori, baina kontuz, ze igeri egiten irakatsi edo ikasten utzi ez dugun pertsona hori itxaso eskor horretan sartu dugun bezalaxe, ez, ari garena da, itxaso eskor hori, are eta eskorrago bihurtzen. Eta nola ari gara olatu horien altuera igoarazten, tsunami horiek sortarazten, neurri handi baten ezoilik, teknologian, estanda honek eragindu hori, eta batez ere eman diogun erabilera bera. Erabat. Horrela, asko laburbilduta esan genezake, igerilari okerragoak ditugula, inoiz egon ez den itxaso eskor baten aurrean, eta nolabait horretan zailtasun handiak izaten ari dira, igeri edo flotean mantentzeko, ez? Bai, horrela ez, gure liburua hemen ez, bideo podcast honen izena neraben garraxia zergati da.
zer egiten ari dira. Ez, itxasoan itxotzen ari dira, eta saiatzen ari dira eskua altxa, eta esaten hemenago lagundu, ez? Lagundu mesedez, eta zergatik, beraiek kapazitaterik ez dutelako, edo igerian ez dakitelako, ez? Ondo erakutsi ez diegulako. Eta honen momentu hontan bai, hori teknologik ikusi dugu, ez? Egin dutena da, teknologiak modu handi batean egin duna da, olatu handiagoak sortu, baino ez dio berari gehiago gaitu. Eta behar duguna da, igerilari hobeak, ze bueno, bizitza badakigu, tsunamiak etortzen diela, eta olatuak etortzen diena, eta behaiek behar dute igari egiten jakiten. Eta nola, itxasoko urarekin kontaktua izaten. Ezin dugu, ez? Hortxe sartuta auki. Hauzi honetan, bi bide ditugu, ez? Horratzeke, bat, igerilari trebeagoak. Erabat. Izaten saiatu, eta hortarako, igeri egiten utzi behar diegu, ez? Eta bestetik, itxaso, olatu hoien altuera geisten saiatu behar geha. Eta pixkat gainetik badara, ez hemen ez dugu denbora nahiko, sakontasunetan sartzeko, ikusiko dugu nola teknologia edo erabiltzen utzi diogun teknologia horrek, lagundu duen itxaso horren olatu handiak eukitzen, ez? Bai, eta guazen pixkat olatu hauek ikustea zeintzuak dian, ez? Ezin ditugu denak esan olatutxo asko dielako, baina bai dago gure eskurain, ze inorrek ezin du bizi itxaso zakar batean bizita guztia. Horia. Behar dugu, batzutan itxaso pixka baretzea, guazen saiatzea pixka bat gizarte honetan orain ere pixkat itxasoa baretzea, bereiek ere igerian hobego biltzeko. Guk esan dugunez, arkitektura sozial hori, guazen pixka bat, jarri balima daiteke pixka bat hobeago, eta horrela berak ikasiko ditu gaitasun horiek lasaiago edo. Hortarako gaina arrazionalizatu behar dugu, adibidez pantaien erabilera. Txikitan, askotan gertatu izan da, ez? Jan egin nahi etzuenean, nork lasaitu du. Bere emozioen kudeaketa, ez? Edo pantaia baten erabilera, edo gurasoen presentziak, ez? Hori norberak, ez? Hausnartu beharreko da, baina pantaia batek lasaitu badu, gerora zer bilatuko du ume horrek lasaitzeko. Pantaia, ez heldua. Adibidez. Pantaia. Zenbat aliz erabiltzen dugu mugikorra gure emozio desatxiginak anestesiatzeko. Asko. Bestetik, pornografiaren kontua dugu. Pornografian zuek, ja aski entzuna daukagu eta leku gehiagotan entzuten nahi, baina 9 urtetara jetxi da, eta ez da aukeraketa propio bat edo bereien inkietudeagatikan bilatzen hasten diela, mundu sexualarekin inkietude hori piztu dalako. Ez. Beraiek, ez, enpresa hauek bilatzen dituzte gure txikiak, eta horrek, gu liburu idaztako nere, lehenengo kontaktuak pop-ups eta banazen bitartez etortzen direlako. Erotikoa direnak. Bat, orduan, imaginatu, gero, askotan harritzen gaituenean gaur egun zergatik anain beste ez, eraso sexualak igodia, adingabeen artean, beraien artean, erazu, guztionek efektu handia du, ze normalizatzen nahi dia joera batzuk oso gazetan, oraindikan ere, ez beraien garuna, ez beraien gorputza, ez dagola prest hori guztia barneratzeko, eta egoki ez, gero beraien bizitzan erabiltzeko, orduan, sexualitatea landu beharrean kontrakoa, ez? Justo jokabide guztiz intzibikoak dienak, ez? Garatzen dituzte. Eta adiz, hau tsunami handi bat izan daiteke, eta izaten ari da, eta hori olatu oso potoloa da, oso potoloa. Eta horrekin batera, esfortzua, disiplina eta frustrazioaren kudeak eta ere zigortzen ari da, ze askotan diogu mugikorra guztia dela, baina guztia da orain, nahi dut eta badutu. Eta nun gelditzen da itxaroten jakitea, esfortzu baten beharra, guzti horretan. Ze bizi eren, Ikaragarri. Eta hori gutxi balitz, Telmo, gaur egun esango genduken teknologia guzti hauek eskura izatean, zagertatzen da, normala da nerabe batek, besteen begira nahi du, ez? Eta igerian itxasoan ari dela gustatuko zaio beste igerilari batzuekin itxasoan, ez? Igeri egitea, eta beraien, onespena edo jasotzea. Baina gaur egun itxasoan kasi zu igeri egiteko, ez? Kontzentrauta jumarra daukazu nola egiten ari zen igeri zu. Baina gaur egun horrela da, ez? Denbora guztia bestei begira, torrela itxo egin zaitezke. Besteen, ez? Emozionalki zenbat zenben pekotasuna daukago orain, beste guta zerpentsatuko duten, gure onespena bilatuz, eta guzti hori, eta horrek sare sozialek handitu dute, ikaragarri. Batez ere neurtua balin bajo like eta iruzkin kopurutan, edo jarraitzaile kopurutan, eta guztiei erakutsia. €1. Erabat, geldi ezina. Elikatu beharreko estres emozionala. Bai. Eta baita ere, pentsa, edo zuen zule, pentsa, 12 urteko pertsona batek. 5 ordu ematen ditu mugikorrarekin bataz beste. Eduki ezibiko guzti horiek, izan matxismoa, sexualizazioa, violentzia, eta bestelakoak. Joan eguna etorri. Horren beste kopuru handitan kontsumitzeak, ze ondorio izango du? Balde batetik, normalizatzea, utxaltzea, eta kontuz,
errepikatzeko joera handi bat ere sortzen du, zezaretan askotan zaritua dago, eta zer bilatzen du nerabe batek modu naturalean zaritua izatea, onartu izatea taldean. Bat, eta hemen dago beste olatuetako batez, ziberjazarpena gaur egun, ez? Bai. Eta hor suizidioen datuetan hemen eman ditugu ere, eta pentsatu kausarik handiena hau da ziberjazarpena gaur egun. Ordun gazte asko hiltzen dira, ez? Gai honen ondoren, eta askotan sare sozialetatikan, teknologia guzti hauek ez, bideratzen dituzten esparru eta eremu guztietan ematen dan jazarpen hori da, ez? Ordun adiz hemen ere zenbat itxotzen dira, ez? Ikaragarri. Eta maitzeko, zenbat konparaketa, ez? Ispilu desitxuratu horrekin. Zenbat nahi izan eta ezin, zenbat errealitate, gezurra direnak, ez? Eta ja nera bezaroan sufrimendua balimada askotan Telmo, ez? Ez gea gure barruan aurkitzen, ez gea besteen ganere askotan aurkitzen, eta ja hori gehitzen balima diozu, ez desitxuratua dagoen idealizazio guzti hori, ezin aurkitu, baina inondik inora ere. Guztia dela eta gertatzen dena da, inoiz baino olatu handiagoak ditugula, nera bezaroa izena duen itxaso honetan. Eta ondorioz, ondorioak pairatzen ditugula, eta ondorio horiek dira, sarretan ikusten ditugun datu horiek, ez? Nola jo diren osasun mental arazoak, isolamendua, bakarda de sentimendua nola zabaltzen ari den, antsietatea, depresioa, elikadura nahazmenduak eta zoritxarrez, suizidio saiakerak. Eta hemen badakizu hain, gelditu beharrean itxasoari begira, eskandalizatuta ze itxaso txarra, guazen igerilari, hobeak, trebatzera. Vitamina dosiak. Igeri hilari trebeagoak trebatzera esan dugu, hortaragoaz, gure vitamina dosiekin hortarako dela, ez? Hori da, testu ingura kokatu dugu, eta nola haite zaldi baten laburtzaldera, esan dezakegu, paleolitikoko emozioa ditugula, erdiaroko instituzioak eta jainkoen pareko, teknologia, eta hor sortu den amildegi horretan, erori direla bai gure gaztea, baina nik uste dut gutako asko baita ere, ez da baita ere. Bai, eta zubilan egin ez, entzako esaldi hori ikaragarria da, da errefleju utxak izartean nun gauden, ez? Eta nun dauden hiru, ez? Agente horiek, eta hortarako adimen emozionalari buruz asko hitz egiten dugu, eta garrantzitsua da Golemanen 5 pausu hauek, laburbilduta 5 esango ditugu, lehengo biak norbanakoaren, ez? Barruraka da, lehengo hasi bar dugu guretik, ezin dugu kanporaka eskatu egiten, ordun autokontzientzia izatea, emozionala, hiztegia, arakatzea, aurkitzea benetan zer gertatzen zaiten, autogestioa horrekin batera, nik gero horrekin zer egiten deten. Hirugarrena da empatia, erdibidekoa zer da, gurea da, baino kanporaka ere badoa, eta empatia da gure barruko indar horrekin konektatu ahal izatea, eta horri jakartzen ditu ja hauek lantzen balimagoaz, beste 4. eta 5. eraia da bestearekiko gehiago dienak. Eta ja, 4. esango genduken gehiago empatia da, hainbeste entzuten dugun empatia, baina begiratu 4. iritsi garenako, Telmo, beste guzti hauek ere ze landuak izan bar ditugun. Zauek ez balima daude, edo empatia faltsua da batzutan zeda itxurakeria, kanporaka egiten dugun itxuratxo bat da, edo bestela ez da ematen. Eta gero 5. Gizarte trebetasuna izatea, ez? Ja kanpokalderaka, jendeagerekin jakin, oraino, noiz guzti hori. Baina benetan lehengo honetan autokontzientza hontan lagundu bar diegu hontan, zeberaien burua ulertu eta ezagutzen balima dute, asko zerreixago izango da olatu hoietan igeri egitea. Nik ez balimadak ez estiloa dan, ez? Nire igeri egiteko estiloa, nun egiten deten hobeto, igual hankak indartsuago ditu besoak, baino, edo kontrakoa, hori dena ez balimadakite, ez da importa kanpotikan bestearekin hobeto egotea edo ez. Edo kosta egingo zaio, gustatuko zaio, igeri hobeto egiten duen hori, ordun, benetan 5 pauso hauen garrantzia. Hauek landu beharra dauzkagu. Erabatekoa, era berean, zer gertatzen ari da, edo zer gertatuko litzateken, horrela garratu izan magina, ez? Igual teknologia enpresa hauek, zuten horren erraz izango, gure ahuldadeak ustiatzeko. Nanoteknologia garatzeko bezain trebeak izango bagina, gure barne garapen hori bultzatzeko, igual beste errealitate baten egongo ginateke ez. Bai, beste gizarte bat oso desberdina, baina hortarako gaude hemen, gizarte desberdin hortara juteko, eta hau da garrantzitsua pixka bat, barne mundu horrei bere lekua ematea, kanpokaldean goazen esprin ontara pixkat gerturatu ahal izateko. Igerilari trebeagoak izan, eta, olatu hoben tamaina jetxi eta hortarako behar dugu etika teknologikoa. Funtsezkoa da gaur egun, teknologia gizakien eta pertsonen behar izanetara jartzea, eta ez dadila ibili, gure ahultasun horiek ustiatzen. Alderdi positibo horiek esaten ditugunen, hor argi eta garbi utzi dugu ez nola danez, gizakia heldu ezin dan leku horietara teknologia jartzea oso ondo.
baina gizaki egon daiteken leku horietan teknologia jartzen dugun horretan, kontuz, nola dan, noiz eta zer albidetzen du. Amaitu dezagun, amildegi honekin eta eraiki ditzagun etorkizunerako zubiak, eta horretan, gure txikiak, bere bizikoak izango dira. Hau izan da guztia, gaurkoan ere, urrengoan gehiago izango dugu. Betiko legez, altxa burua eta altxa osasuna. Aio. Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta. Zuzendaritza Iñaki Bera Etxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta muntaiak Iñaki Bera Etxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxa Konde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ondaimeneko izpena.